Datorren maiatzaren 28an antolatuko dira udal hauteskunde berriak. Zer eskatuko diote Galdakostarrek datorren legegintzaldiko alkateari? Eta alkate aipatuta, udal gobernu aldaketa egongo da ala ez? Eskatuko nioke hemen Galdakon umetxako da gure edadeko jendeari eukitea leku bat deporta egiteko. Ez bakarriko polikiroldegia etorri ordaindu ez. Leku zabal bat jolasteko denok. Igual parking gehiago egitea. Urbanistikamente aportze jarretu segidu bide berbera, ez? Eta gero enoke izango, nik uste dute azken finen partidu nagusi biak daukatu oso pisu handia. Eta horre paktuen arabera izango dela. Konpromisua herriarekin zaila da jakitea hori gaur egun, Jarraitu daiela Galdakostarra kontuen eukinde egin dauen egiten eta lanean egondan moduen. Espero dut jarraitza, eta uste dut jarraitza merezi dauriela lan handien daurielako eta Galdako oso ondo eroan daurielako nire ustez. Eskatuko nioke kulturari dagokionez antzerlan gehiago egotea eta dut jarraituko duela. Gaztentzako aukera gio etxe bizitzerako eta jendeak igual neko posita da honagaz, igual segiduengo dauriela. Oraingo 4 urteetan egin deuriezen geusek jarraitzea. Ez dakit, benetan. Uste dut gauza bietarako dagozela pixudun gauzak.